Gaurkoan omenduko ditugun biktimen senideei, Eusko Jaurlaritzako ordezkariei, herri ezberdinetako udaletako ordezkariei, memoria lantzeko lanean zabiltzaten elkartetako ordezkariei, eta nola ez hemen parte hartuko duzuen herritar guztioi. Muchas gracias de verdad por venir a este acto y participar en él. Gaurko helburua da, diktaduraren 40 urteetan frankismoaren errepresioa pairatu zuten pertsona guzti horiek omentzea eta eurei aitortza egitea. Gaurkoan Hernaniko udalak antolatu du ekitaldi hau eta antolatu du iruditzen zaiolako zorra ez dagoela kitatuta, nabarmentzen du etorkizunen ere pentsatzen duela halako ekitaldi gehiago egin beharko direla, egia osoa ez dakigulako oraindik eta justizia ez delako egin. 1926ko irailaren amaieratik azaroaren hasierara bitartean, hemen hierri honetan 200 pertsona fusilatu zituzten, eta horiek guztiak omendu nahi ditugu. Alixeio, Gabardion. Gaur bezala, gerra zibila lehertu zen eguna, larun bat izan zen. 1926ko uztailak 18. Igande bezala batean, hasi zen altxamendua. Urtebeteko irailaren 12an, larun bat hau ere, tropa frankisten esku geratu zen Hernani. 1929ko apirilaren batean, gaur bezala larun bata, amaitu zen gerra zibila. Amaitu? Aquel sábado de gloria para algunos y algunos supuso el comienzo de una época oscura y trágica para muchas personas. Tras la caída de Hernani, por ejemplo, se precintaron los domicilios de las personas que decidieron tomar el camino del éxodo. De las que decidieron quedarse, hubo vecinas y vecinos que fueron arrestadas y arrestados y estuvieron detenidas en un edificio ubicado en Atxegindegi. El futuro de estas personas, la libertad, la prisión de Ondarreta o algo peor. Mutilko eskorretako horitzapenetara jozgero, hilerriaren argazki bat datorkit burura. Orduan, ertzartan, bihurgunea hartu eta sarreraren nagusiraino, pasillo zabaltxan bat zegoen, guztia harritxin txarrez betea. Eskuinaldean, zuen bizkarraren atzean, horma zarra. Tropa frankista herrian sartu zirenean, herritar askok agur esan zioten Hernaniri, orduko Hernaniri, gero etorriko zenaren kezkaz. Beste batzuk, jatorri ezberdinako personek, hemen esan zioten agur, bizitzari, hormatzarraren aurrean. Aitortuko dut nik kantatu aurretik gauza bat, niri esan izan balidaten 1926 eta Hernani edo gai bezala jarri, burura beste zerbait etorriko litzaidake eta batez ere txirrita zena, ez? 1926 izan zen txapeldun eta orduan hiltzen urte hartan kasualki, eta nik txikitatik ikastolan eta hemendik ezain aparte, naiz Iparraldean izan gerrako historiak eta lehenengo mundu gerrakoak, bigarrenekoak, eta gerra zibilekoak zerbait ikasi baditut ere, ba, konturatzen naiz gure herriko historiaren parte bortitzauen berri apenas izan dugula, eta nik neuk 1926 eta Hernani gaiek jarri izan maliziate, genituen 200 fusilatu haien berriak neure barrutik aterako, ba gaurko ekitaldira gonbidatu ezpanin dute. Orduan denek pixkat dugun zor horrekiko eta gure herriaren historia honekiko, ba bueno, gure partetxoa berso batzu jarrita kitatzera etorri gara. Aitortuko dut txiki-txikitatik ikastolan historia ikasi eta hala ere plazaz plaza ibili eta Hernanin askotan ibili eta orain daino bitartian hainbeste fusilatu den berri digezuno esekula izan Kantabriako eta batez ere Hernani aldeko partian. Txirrita zenan urte begian sartuagatik lurpian zuen aipamen gutxi izan
berdin zen omen gaituen, erioz gezurrezkoa, batzuren ezur desagertua, besten tumba urrezkoa. Ez ditu denak berdin argitzen, historiaren ezkoa. Suarez gero pasatu dira, larogei urte ezkoa. Ta bakearen lore zaintzen zituen, inork ez ezan amestu, matxino ez gain izango ziren, zenbait salatari prestu. Denen artean norma eraiki, eta bide azkenengo errukarria fusila hartzean estu. Esku batek bost atzamar baina, atzamarrak zenbat esku, atzamarrak zenbat esku. Años buscando a nuestra Italia. Somos cinco hermanos, todos octogenarios. Desde nuestra niñez seguimos buscando a nuestro padre Julián Aristegui Aguirreveña. Lo detuvieron en su propio domicilio, estando presentes su esposa e hijos, aquí en Doností. Fue arrebatado por las fuerzas de represión de Franco, sin delito ni cargo alguno. Hombre de paz, sin filiación política ni sindical alguno. Hombre querido y respetado en el ambiente social en que se movía. Tenía 46 años, su esposa 35 años y 5 hijos. La mayor tenía 9 años y el menor 3 meses. Se oye con demasiada frecuencia por gente despiadada y sin sentimientos que el tiempo lo olvida todo. Lo borra todo. Para nosotros no es así. Para nosotros el tiempo agranda la pena, la angustia. Nos llena de miedos y desconsuelo. Constantemente nos preguntamos, ¿dónde estamos? Desde aquellos momentos trágicos de abandono y desesperanza, nos persigue la incertidumbre de nuestro padre. No sabemos nada. No tenemos sosiego, nos persigue el duelo. Pasaron muchos años en que no aceptábamos su muerte. No nos queda ya mucho tiempo para llorar, sentir o rezar a nuestro padre. Cuando una persona ha desaparecido o aparece muerta, la primera consecuencia es que, al menos, los seres queridos pueden valorar la pérdida, acabar con la incertidumbre anterior. Está muerto, vivo o desaparecido. Te preguntas, ¿qué ha pasado? Si aparece el cadáver, tienes una pequeña posibilidad psicológica de una reacción de duelo. Lo vas asumiendo. Eso no quiere decir que aunque pasen los años, esa herida se cura. Otra cosa es que poco a poco las personas pueden restañar esas heridas
o al menos vivir con ellas. Pero hay afectos, especialmente en las relaciones padre-hijos, cuya pérdida no se cura nunca, porque una cosa es la elaboración del duelo y otra es la reivindicación de justicia. Para mayor tragedia y desamparo, los cuerpos que fueron fusilados y arrojados fuera del cementerio de Hernani, según documento del Departamento Forense de Aranzadi, en inspecciones realizadas para recuperar los restos, estos no aparecen, no hay nada. Los han robado o trasladado a lugar desconocido. Se supone que al Valle de los Caídos, en Madrid. 5 hermanos, 5 huérfanos, 3 en silla de ruedas y 2 en control hospitalario. Buscan a uno a su padre desde los 80 años. Pedimos justicia. Eskerrik asko. Eguerdion guztioi, eta bereziki gure eskerrik handiena familia arteko, hemen zaudeten familia arteko. Oso ondo adierazten baita, ze behar dago oraindik ere egia eta justizia egiteko herri honetan. Bueno, gaur, ekitaldi honetan parte hartuz, oroimena berreskuratu eta aitortza egiten dugu tropa frankistek erail eta gero hemen duela 80 urte lurperatu zituzten 200 pertsona horiei. Izenak ezagutzen ditugunak eta izenak ezagutzen ez ditugunei ere. Azken urteotan Euskadin eta Gipuzkoan lan handi egin dute udalek, elkarteek, familia zein ikertzaileek gertatutakoa ezagutarazteko. Eta urte honetan bereziki ugariak dira Gipuzkoako herrietan oroimena berreskuratzeko egiten ari diren ikerketak eta aitortza ekitaldiak. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean lurraldeko udaletan oroimena berreskuratzeko egiten ari zareten lana goraipatu eta eskertu nahi dut. Foru Aldunditik azken bi hamarkadatan bultzatu eta lagundu egin dira proiektu eta lan ugari, eta etorkizunean beste instituzioekin koordinatuta eta gogorarekin horrela egiten jarraituko dugu ere. Aurretik, izkutuan, geroago publikoki omenaldiak egin dira, eta duela 10 urte, familiak, instituzioak eta herritarrak bildu ginen hemen, argi horma eskultura honen aurrean, isilarazi zituzten haiek gogoratu eta aitortzeko. Egunon eta ongi etorriak denak Hernanira, Hernaniko hilerri honetara. 1936ko udazkenean frankistek Hernani indarrez okupatu eta exekuziogune bihurtu zuten. Errepresioa eta gehiegikeria izan ziren nagusi 1936ko iraila eta azaroaren artean. Giza eskubideen urraketa sistematikoa. Duela 80 urte, herri oso baten zapalkuntza odoltsuaren eszenatokia izan zen hilerri hau bera. 80 años de aquellos fusilamientos que no queremos olvidar y que seguiremos recordando. Porque es necesario conocer lo ocurrido para poder reconocer el daño que esto produjo. Euskal Herri osotik ekarriak Hondarretako kartzelan preso zeuden 200 bat pertsona, errepublikarrak, komunistak, sozialistak, abertzaleak, hemen bertan fusilatu zituzten. Epaiketarik gabeko exekuzio gunea bihurtu zen leku hau. Fusilatu horien artean, Euskal Herri osoko herritarrak zeuden, tartean hernaniarrak ere bai. Besteak beste, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroako 50 bat herritako 200 lagun akabatu zituzten egun horietan. Hoy se encuentran aquí algunos familiares de aquellas personas fusiladas y también representantes de las localidades donde nacieron, para que el recuerdo de aquellas personas no caiga en el olvido, para recordar la represión sufrida durante tanto tiempo
y durante tanto tiempo guardada en silencio. Ese daño y ese sufrimiento que hoy en día perdura entre las personas más allegadas, ya que no, estas personas no han recuperado la memoria, ni han recibido el reconocimiento que se merecen y tampoco se les ha hecho justicia. Zorionez, azken urte hauetan, jendartearen baitan, aztura horren kontra eta gertatutzena ezagutzeko grina eta gogoa piztu da. Eta egia, justizia eta erreparazioaren aldarrikapena areagotu eginda fusilatu, errepresaliatu, erbesteratu eta beste hainbatentzat eta beraien familientzat. Hernanin bertan, fusilamendu hauek gogoratzeko eta omentzeko ekitaldi publikoak egin izan dira 1977 urtean, 1986 eta 2006 ere bai. Bide horretan, hainbat elkarte eta erakundek egiten duten lana eskertu nahi dugu. Gure herrian gertatutakoa ezagutzea ezinbestekoa da. Egia ezagutu behar dugu, ondoren justizia egin ahal izateko eta eragindako mina erreparatzen saiatzeko. Fusilatuek egoeraren gordintasuna modu gogor eta bortitzean jasan izan zuten. Baina Euskal Herriko eta Hernaniko herritarrek ere errepresioa sufritu zuten. Haiek ez zituzten ejekutatu, baina maila txikiagoko etengabeko jazarpena bizi izan zuten. Egunero, hamarkada askotan gainera. Askok ihes egin zuten, bere sorlekutik ospa egin zuten. Eta bertan geratu zirenen artean atxiloketak, espetxeratze arbitrarioak, kontrol ideologikoa, isileko ostortzioak, eguneroko bizimoduaren parte izan ziren. Aipamen berezia egin nahi dut etxearen eta familiaren ardura tokatu zitzaien hainbat eta hainbat emakumeentzat. Egoera zail horretan egindako lan eta borrokagatik. Esas mujeres que lucharon en sus hogares día a día durante tantos años, que sacaron adelante sus familias, que guardaron su sufrimiento para sí mismas, en silencio, sin poder compartirlo, pero que supieron convertir ese sufrimiento en coraje para poder seguir adelante con sus vidas. Horregatik, gudariek frontean erakutsitako ausardia bezain beste, emakumeek erakutsitako adore eta duintasuna goraipatzea ezinbestekoa da. Bortizkeriarek eta gerora etorri zenak Hernani zauriz bete du. Zauri sakonak dira, baina pixkanaka sendatzeko bidean lanean ari gera, eta lanean jarraituko dugu. Gaurko ekitaldian, frankistek egindako bidegabekeria salatzeko eta haren biktimen oroimena berreskuratzeko elkartu gara. Eta honek ere, zauriak sendatzen laguntzea espero dugu. Eskerrik asko. Thank you.
amaitzeko, jole esaitzaini modu, Gipuzkoa konforu altu niko jaurari duzko jaurarizatu eta niko gureko ordezkariak. Como ya lo he dicho, ya que usted lo sabe, y si la tu, a tu hijo no le van a dar la conversión, a tu cabeza de la en la parte de la ciudad de la ciudad. En el caso de la ciudad, hoy, aquí, hoy, mañana, se han dado el paso.